160 ezkontzen ari diren parioak, sakea gorri Ezkurdiaren sakatzaile ikaragarria. Bai, eta Ezkurdiaren azkeneko bi partidetan oso garrantzitsua izan da hasiera, lau eta bost partziala lortu du hasieran, eta gero partidan zehar egoera horri buelta ematea asko kostatzen da betik zoazenean, orduan Jokin Altuna erne egon beharko du hasieran, baita Ezkurdiare. Ja, oso konzentratuta, eroketa lanak ongi egin dituzte, denbora izan dute soberan. Bai, ala da, eta gero ere bai, aurrekari bezala elkarren aurka jokatu ditu bi finala kontutan hartzen baditu, pentsatzekoa da edo aurretik kontutan hartzekoa ere bai, lehenengo erdia oso gogorra egin zutela bi finaletan, eta Joseba Ezkurdia pilotari indartsu xegoa da, eta badirudi final horietan bukaeran osoago do iritsi zela, eta beste gauz bat ere bai, markagailuan bi final horietan oso estu joan ziren, eta beti gaina gehienetan Ezkurdia pixka bat aurretik. Agintarien palkoan, Inigo Urkullu lehendakaria, Unai Rementeria, Bizkaiko Aldu nagusia, Juan Maria Burto, Bilboko alkatea, eta beste hainbat ordezkari. Arratsaldeko 6:23 minutu, hasi da lauterdiko finala, Jaun Andreok. Eta pilotakada bakarra aski izan du Ezkurdiak, bat eta aurretik jartzeko. Honen sakeak ia beti izaten dira abiatura handian ateratakoak. Ezker Horman berak espero baino gutixiago irten zaio. Be xamarrean hartu behar izan du. Eska bat gehiago heldu dio, ez? Hori Bizkaia frontoian gertatzen da. Frontoi beltza izateagatik eta pentsatzen du biak ere detaile txikietan egonen dela partio eta hoietako bat sake izanen da. Ia nork asmatzen duen gehiago. Horri eskuinez erantzuna izan dio Ormabikoa bolea, zerra zeldu da Jokin, baina ez dio ezer askorik egin. Altuna ezkerrez. Baita Ezkurdia ere, luze. Bere buruari denbora eman dio. Bolea indartsua Ezkurdiak. Errepikazio egingo dute tantoa. Aurretik Jokin gurutzatu zaio. Azkeneko unean gurutzatu zaio. Eta gero gauza bera saiesteko ahalegina egin duela iruditu zain niri Josebak atzetik pasatu nahi zuen, baina elgarren otra batu dira. Beira, hemen ikusik hortxe duzu, bata zokorazikoan bestea Zabalera abiatua zen. Pilotak eskuinera gore ditu eta bataren eskuin zangoak eta bestearen ezkerrak ortopo egin dute, biak lurrera. Ez da raza gaurko egunean hor aurrean jokatzea, pilota oso bizi ateratzen da fondixetik, oso azkar etortzen zaizu gainera, inork ez du tokia galdu nahi. Bueno, biak ados, ez da protestarik izan, ez kantxan, ez arbailetan, bat eta huts, eraman Jokine. Kantxoa bizi bai, baina ez behar bestzain gurutzatua. Jokin, ez du bat ere asmatu, Ormabikoa, abiadura hundiarekin. Ezkurdiak izan du hor, behar beste gurutzatu gabeko kantxo bat, Jokinek ezkerra irez are eta gehiago saldu du bere burua, hemen txauzue erraz heldu da Ezkurdia eta gurpila eta abiadura ezin egokiago emanik, bi eta huts aurreratzea lortu du Arbizuerrak eta zenbat antoren aldea beharko luke dirua partzeko. Arraroa Jokinek hemen galtzea, ez dakit bi edo hiru jokaldi buruan zituen, baina azkeneko unean erdibidean geratu zaio pilota hori, eta ikusten da lauterdiko honetan ezin dela pilota bat hor erdian utzi. Ezkurdia jokatzeko dago, asko arriskatzen. Nik uste pilotagatik dela, pilota oso pisua da, non eskuan ez duzun oso misartzen. Oso motzean ateratakoa, baina hiruko arrastoa pasatu du, ongi bihurritu aurrengo hau, erdian da Joseba txokora, aso Jokinek. Indar handian, jaso! Beste ezkertzear bat. Bolea loratua. Altunaren bolea. Laura. Ezkerrez Joseba. Erra. Ireki Altunea. Aparriaren botean eramana izan da. Aurreko epaileak esku altxa du. Eta nik garbi xamarra ikusi dut. Bigarrenean izan dela.
Eta zirraragarria izan da jokatu duten tanto. Hoi da, bien aldetik jokatu duena, bikaina izan du da. Eta Jokinek azkeneko jokaldia unik uste askotan egiten saiatuko dela. Elordik egin zuen Eskurdiaren aurkako partidan. Hauxe, arrisko handia du, eta hainbeste zehaztu gabe ere, Joseba Eskurdia kantxarritik ateratzeko hori da bilatu behar duena. Ezkerrez hemen besagainez, eskumuturrarekin ongi, pilota hor zabalean egin duen lekutik. Ez da erraza. Baina Elordik egin zuen askotan behasainen Eskurdiaren aurkako horretan. Bestela hor jartzen zeizunean Eskurdia ardian, pilota luze jotzen dizunean, hortik ateratzeko ez duzu besterik. Altunak urrundik jo behar izan du, eta gainera atzeraka joan da. Hala eta guztiz ere, besoa kakotu eta doitasun gorenez egindako errematea. Eskurdiak jaso egin du, baina bigarren punpa egina zuen pilota jo duenerako, bat eta bi Altunaren lehenbiziko sakea. Eta azkeneko bi partioetan asko sakatu du Jokin Altunak, eta iritzen zait hoi egiten saiatuko sake bizkorra egin, azpitik pilota azkarrak horregatik atera izan dituela, eta gero errematea baliatzeko. Goren arte ez du saketik asmatu, Jokinek utxita markatzen du, sakea duenean. Lau zemakidun pilota kantxan. Eskurdia, Ormabikoa, luze. Joko handeja da. Sokora Altunak ere ordu aukera. Eta ez du barkatu. Ados jaun Andreo Gados, lehenbiziko berdinketa. Baina biek ala biek, batak besteari ez badio asmatzen kentzen, ez du barkatzen. Oain kontan ez dio asmatu kentzen Joseba Eskurdiak, eta ja dena bere eskutzido pixka bat. Ez du barkatu. Biak saiatzen ari direla lehenengo pilotakadetan abiadura ematen. Eskurdiak izan du pixat gehiago aurreratu eta hor ezkergantxoz sartzeko aukera. Eta ikusten da, hemen angelua ez baduzu ongi aurkitzen, gero aukeria nagusitzen zaizula. Eta gehiago frontoi honetan gainera, beste batzuetan igual indarrak bizitasunak horrek beti balio du, asko balio du, baina esan liteke Bizkaia frontoi teknikoa dela pixka bat jokatzen gehiago uzten du. Biak txakalatuta ikusten ditut, baina Jokin ere sentsazio oso honekin. Estrategia Jokinek oso argi duela, Amezketarraren sakea. Gaizto, eraman Eskurdia. Ireki, iritsi egin da Joseba, berriz ere ireki, eraman Josebak. Haze tantoa. Oinetara jokatua, efektoa eman dio Punpalaster eta Eskurdiak. Zabaletik zabalera nahi izan du, baina txapara alde egin dio. 3 eta 2, erritmo ikaragarria jogatutako tantoa izan da. Altuna behin eta berriz ezkerrez irekitzen aritu da, eta Josebak denak eraman ditu azkenengo honetan, erasora pasatu denean galdu. Hau, zerrak usotek, ikaragarria. Bai, eta hor Punpalaster egin duena, etzen bat ere. Oso zaila, eta oitu egin gara, bi pilotari hau egita beste pilotari batzuekin, baina tanto honetan adibidez eta guain artik guzi ditun errekurtso tekniko batzuk aipatzekoak dira. Hor abiadura horretan hanketara etorri, eta ez... Punpalaster jotzeko berandu xamar zuen, goi xamarrean hartu behar izan du, baina lata guztiz, jaso eta zabaleratu, alere aukera ona izan du Eskurdiak, eragiteko aukera izan du, baina kanpora alde egin dio. 3 eta 2, lehen da biziko aldiz, aurretik da Altuna. Gaiztoa eraman Joseba. Hori ez du ezker horman sartu. Hori ere ez. Eskurdia, zabaletik. Altunaren gantxoa ona. Hildu Joseba. Berriz hor da, Erki luze. Altunak txokora. Beti gireki Joseba. Altunak eta ikaragarria jokatu. Ikaragarria benetan. Erasoan eta defensan guzimendua undikoa. Eta beste 16 pilotaka da. Denera 71 eta 3 doaz. Etenaldia eskatu du Altuna iragarkietaragoaz.
baina ez. Burukin eskuia, asko agatxo bat agatzen, behak espero txokoa otako jokela, baina argi, txokotioten behar ez dika gozatzen. Vale, venga. Golpea soltatzea oanek burukin. Venga, eskon sartu, beidatu pelota, hoi buru neuki, txikitu behar. Vale, venga. Sufritu, venga. Venga. Venga, tantos, vale, venga, paleta, va. Venga, Sufritu da txokoa, ezkerraken txokoa, txokotik ekenen, hot txokotik txokoa da zai. Vale, venga. Venga, golea pam, aitea. Vale, joko, venga, eozti hobea joko daiz, Venga. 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 Vean, buska. Iruna erritmo erogarrian eman diote hasiera partidari. Ezkurdiak eta Altunak 2-1 irabazten hasi da. Ezkurdia bina 3 eta 2 Altun aurretik azken tantoa Josebarentzat. Orotara 71 pilotaka da, errepikarazi duten tanto hartan jo dituzten 18 zenbatu. Haiek nekatu berdin nekatu ditu. Bai, berdin nekatu eta iruditzen zait teorian, gero zer gertatu duen inorkeztaki baino. Tanto gogorroiek eta hasiera gogorra hauek Josebaren mesedetan ote dien edo Josebarentzako, inorrentzako ez ona, bino kalte gutxi egiten ote dien Joseba Ezkurdiari ze alderdi fisiko horretan sartzen denean, deno dakiu Joseba Ezkurdia ze igartsua den eta eta nire ala iruditzen zait. Iruditzen zait ere ez dakit jadel, baina agian tantoak gehiago landu behar badira ez daldu abantaia txiki bat Altunak izango. Joko azkarra ez altzaio Ezkurdiari gehiago. Joko azkar pilotaka da asko esan nahi dut, Pilotaka da asko baldin badie, nahi ditzen gogortzen baldin bada alderdi fisikoan, zentzen Josebaren mesedetan ote den. Partioaren bukarari iristen direnean, Sakea benetan pozoitxua izan da. Altunak jaso eta Ezkurdiak apur bat bere burua lurrera botata egin duen errematea, aparta 4 eta 3 eta 2 ikusten ditut. Oso ongi biek. Bai, oso sartu. Tanto hau ere zoragarria izan da. Sakea oso gaiztoa, meritu ondiko errestoa, eta gero begira. Orain arte sakean geixo asmatzen nahi da Joseba Ezkurdia, Jokin Altunak aukera eukitu duen, bai sake bat hildo, okerrezpan hau paretara sartu duna, bino beste ez dotuzte sartu ditunik, ezker paretara. Konzentrazio gorena amezketarrak. Lauan pumpa. Gaizto hau ere, eraman ordea, botez jarri da Arbizuarra. Kokora. Ormabikoa. Txaparen gain gainean. Utsa falta zuen hor txapak. Dardarka antari hasteko, baina gainean izan da tximista bezala jotako Ormabikoa, orain ere sakean oinarritu du bere nagusitasuna. Jona Pezetxea, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer iruditzen zaizu azpimarra magarragarriena orain arte? Bueno, hasiera velozia undin hasi diala biek, asmatzen, eta bueno, gauza klaro juzte biek, ez? 5-3 partio asko falta honi. Eskerrik asko. Vale. Bai, abiadura ikaragarria. Biek azken honetan zer egitu zen elkarritz eta guztietan esaten zuten. Ez dutela pentsatzen, zer egin behar duten. Instintiboki jokatzen dutela. Eraman Altunak. Eta zoragarri da. Joseba Ezkurdiak sakeari abiadura handia beti ematen dio. Besagain eta beste inor baino ahala handiagoa dauka, badira pilotari luzeagoak, baina motzean saietxetik abiadura handiagorik ematen ez dionik ez, eta gero defensa handia dauka. Horrek guztiak, edozein baldintzatan ere pilotari handia bihurtzen du. Baina ezker gantxoa gorrela funtzionatzen dionean, beste dimentsio bat. Gantxo askoz naturalago du Jokin Altunak, erraztasun handiagoa, gantxoa ongi gurutzatzeko Ezkurdiak, baina Ezkurdiak nabaitzen zaio konfiantzan dagoenean, ezker gantxoarekin ongi gurutzatzen duela, eta bere joko asko azten da horrela. 6 eta 3 zer ote diote artekariek. Urruti ditugu eta ez duten zuten, baina eraman Altunak. Eta orain honetan behan hartu
aldatu behar izan du, txokoan pausatzen saiatu denean, erori egin zaio 4-6 berreskuratu du Altunak. Momentu garrantzitsua zela iruditzen zaite, hemen tanto hilarak zotemenik aurrera gehiago ikusiko ditugula, sakia duenean, eta saker rematean arrisku ikaragarria dutelako biek, eta momentua zen Joseba entzat, partia pixkat hausten azteko, orain barkatu egin du, eta Altuna entzat bere momentu iritsi da. Eta dirua parean, Xavier, parean. Dirua parean, horrek esan nahi du, 6 eta 3an gorri ere kantatuko zuten. Oso zuzen jan pilotaren bila, pilotaria orbutzaren parean eta aurrean hartu du, ez pilotaren pixkat ezkerrean, ez dut okirik izan besoa hor pasatzeko. Jokinek arriskua. Maila honetan sake hartzen duenak arrisku ikaragarria du. Jokinez esanik ez. Sakea pozoitsua eraman ordea Ezkurdiak. Ongi eraman gainera txokora, iritsi eta luze jokatu. Unpalaster, Jokin aukera. Moztu bizi-bizi. Bolea luze. Eraman. Eta ireki. Hau ere azte tantoa. Ezkurdia, botez jarri da. Ormabikoa legezarrean. Txokora Josebak ere luze. Eraman Josebak. Eta azkenean gantxoz bukatu du Amezketarrak. Batanto gogorrak, piloteatuak onak asko ikusten ari gara. Piloteatuena hau izan da. 19 pilotaka da jo dituzte. Eta goi mailako tantoa izan da. Zer nolako defentsa, zer nolako ziztua. Hasiera bikain ikusten nahi gara. Bai hori zen. Bai, ongi sartu diela. Bai. Zaila izango da, erritmo honetan azkeneko arte ustea. Fisiko, sekulako, zaurtua egiten ari direlako biak, eta partia momentu batean aldatu behar da. 5 eta 6, 103 pilotaka da. Mira, hau ireraman eta Xavier eta Mikel guain kontan ere ezker paretan ez du sartu esakea Jokin Altunak, Gero hortik aurrera eraman lezake ongi Joseba Ezkurdia, baino arazo gehiago eukitzeitu beti aurkarik, eta gero bere errematea bilatzeko aukera gehiago, baino guain arte ez du asmatu hor ezker pareten sartzen, alare, etzen sake errezata ze ongi eraman duen Joseba Ezkurdia. Bai, ezker horman ez du sartu, baina etzen sake erraza. Ez. Eta urruti xamarretik lan egitera behartu du Amezketarra. Iruditzen zait fisiko gizulen izan duzun bezala abel partida gogorra gian Ezkurdiari komeni zaiola, baina iruditzen zait tantoak landuagoak badira gian Altunaren zat dela komenigarriana. Pilota pixat gastatuko direlako eta bigarren zatian joko modu horretan, lasaiago horretan, Altunak badu zer irabazia. Boleaz, Ormabikoa, ikaragarria. Eta Boleaz, Ipareta jota tanto bana egin dute, oso desberdinak izan dira, Josebaren askoz ere motzagoan eta indarra handiagoan egina, hau luzeago, baina zer nolako doain teknikoak erakusten ari diren biak alabiak. Pablo Erasaluze, Arratsaldeon. Txaldeon. Aldite horrela usterik bukaera arte, zeirute zaizu? Horrela jarraitzen badute, partido gogorra doa. Nik uste lehenengo tantoak aspaldi ikusi duten hasiera partidua. Eta nik uste fizikoak holan jarraitzen badute asko esango dula, partidua zeinek irabazi. Eskerrik asko. Hale, zuri. Pablo Berasaluze, baiko pilotako teknikarietako bat, pilotari handia izana. Hauan jagia, gaizto, eraman Ezkurdiak. Altunak txokora, iritsi eta ireki. Eta kabuzgarri. Eta bizi ireki. Bai. Ezkerra, gantxo bat izan dut hor txokoan utzidun bat, txapapera joan zaiona, bino, finalerdietan Pello Etxeberriakin bezala xeta lehen aipatu duzun bezala, ez ezker gantxoa bakarri botera ere, ezkerrak funtzionatzen baldio Joseba Ezkurdiari, berak ematen duen aldeak lau aldiz gehiago baldio. Hasiera honetan funtzionatzen nahi. Lasoren kontra ere funtzionatu, Pelloren kontra ere bai, eta finalean ere funtzionatzen ari da. 7 eta 6, bi zenbakidun pilota, atera du berriz ere Josebak, eta biak hasierat lehenbiziko aukeran atera duten pilotarekin jokatzen ari dira. Josebak bi zenbakiduna ateratzen du, horrekin 7 tanto dituzte jokatuak, 58 pilotaka da joak. Jokinek berriz 4 zenbakiduna atera du orain arte aukerari izan duenetan, 6 tanto jokatu dituzte, 74 pilotaka da.
Ezkurdiaren pilotarekin zazpitantotik bost berarentzat izan dira, altunak ateratzen duenarekin 6 tantotik 4 altunarentzat. Alegia, bakoitza bere pilotarekin, jakina sakea ere alde izaten du pilota ateratakoan, baina bakoitza bere pilotarekin emaitza hobeak izaten ari. Ormabikoa, heldu egingo da, baina txapapera joan zaio Jokini. Eta biak oso erasokor jokatzen. Oso erasokor, hoxe pentsatzen enitzen, oso erasokor jokatzen eta Joseba Ezkurdia gaina oso solte ikusten da, aspaldi askatu duzun honek, aspaldi libratu zen nolabait esatearren, baina gaur finalen oso aski ikusten dut eta oso erasokor, konfiantza hundikin eta erabakitasuna hundikin jokatzen hasieratik. Eta zer nolako finala ikusten ari. Bai, horrela jarraitzen badute. Hemen txapapera jontzea bino beida, nundi jo bara. Pilota, beira. 5 metroagian kontragantzatik. Kanpo. Karagarria. Gaur hemen elkartu diren 2628 lagun gozatzen ariko dira harko finalarekin. Eraman altunak. Kantxoa, gaina berriz ere, eraman Jokinek eta luze jarri du. Gole hau ere luze jotakoa, ongi altuna. Ezkerrez Ormabikoa, iritsi eta oinetara, eutxi horra ere bai Jokin. Baita horra ere. Ezkurdia, baztertu intzaio gainera. Beste pilota zail bat, eraman eta Ormabikoa, Josebak aukera. Hau ere oso tantoko horra. Eta nik uste altunak partida eten behar daukala. Tanto honetan, atzeraka etorrita, 3 edo 4 pilota eraman behar izan ditu. Alegin fisiko handia egin behar izan du. 9 eta 6 altunak eskatu duen bigarren etenaldia iragarkietarako baliatu du. Pronto José, talentos. Lasa, venga. Uno más vuelve a estar. Venga. Vaya, ve que dice la paleta jota gol. Pero y tipo venga. Yo, bota que mi padre está. Eskertar, auto xeratu. Oso erdian. Jasotzen nahi, asko obligatzen nahi azpiko batzei. Komo baiatzen nahi gordun alturaz. Venga, erne, aurrea jute gore. Venga, Guai de momentu da, venga. A tope a otra, venga. Bederatzi eta 6 Ezkurdi aurretik, apustuak pare-parean. Partida zirraragarria ikusten gara, 15 intze jokaturik, 128 pilotaka da. Tanto errepikarazio duten tanto hartan jotako 18ak zenbatuta. 22 minutuan gertatu da hori guztia, altunak bigarren etenaldia du hau. Eta esan ari gara, baina bai, argi dago. Partida hain gogorra delarik, hainbesteko erritmoan eta hain piloteatua, arlo fisikoak, bere biziko garrantzia ditu. Bai, eta badirudi Ezkurdiak gehiago nagusitzen ari dela azkeneko tanto hauetan, ez? Bere sakea ongi baliatuz, berriz ere 3 tantoko aldea, atxeen aldia, tantonek asko balio du, momentu garrantzitsu horietariko bat da. Baina altuna bereare ongi egiten ari da. Ez pilotaka da gehiago asko arreskatzera behartzen ari da Ezkurdia. Eta bueno, aurkaria Ezkurdia uste dute uneko unean ari dela, baina Jokinek pixkat badu oraindik zer hobetua, erasoragian gehiago pasatzea, bere momentua. Iritsiko zaio, ez dakigu, baina asko behartzen ari dare Ezkurdia tantoak bukatzera. Berriz ere, bizemak idun pilota kantxan, Ezkurdiaren. Moztu Jokinek. Jokora. Altunaren Ormabikoa. Eta kontuz. Hor, aurreko gure bi kamera
Berak ez ezik zenbait argazkilari ere badaude, 5 pasei, eta horietako baten gainera joan da Ezkurdia arrastan. Hemen ikusiko duzue, erasora pasatu beharra ikusten zuen aipatu du Mikelek, eta bai pasatu ere Jokin. Bikaina izan da benetan. Diozto hobetoa jaiz esko sartzen. Kanto hori oso ondo joatuen. Eta gero bota, venga. Gero bota, aukerarik duanean. Arriskoak hartu behar ditu, baina zaila da Ezkurdiak beste bultzatzen duenean momentu horiei eustea. Baina pilota gehiago jotzera behartzen ari da Ezkurdia. Eta hori partidak aian orain ez, baina bigarren zatian izan dezake eragina. Neke agertzen denean eta bar. Bai, gertatzen dena da aurreko tantoan erasorako aukera bat bera ere ez du izan, Guain izan du da aukera bat eta Jokinekin gelditzen zaizuna beti da hori. Pilotari berezia dela eta mutilo nahi duen sormena ikaragarria dela eta gutxirekin asko egiten duela. Eta partioa badagoela dudaik ez da. Eta partia 22 da, hau da, orain egiten ari zaren dana, agian bigarren zatian, ikus daiteke. Sakea luze gaiztoa, zazpita laurdenetik eraman behar izan du Joseba, baina bikain erantzuna hori. Jokin oso behetik egin behar. Gero defentsan ongi. Ezkurdia baztertu egin zaio, txokoan utzi du. Iriki eta zoragarria. Han Josebak aukera oso garbia izan zezakeen, baina Ezkerrorman sartu zaio. Bai, Ezkerrorman ikustu berak sartu nahi zuela, airez jokatzeko aukerarik ez emateko Jokin Altunari. Baina gehiagi sartu du, eta gero Altunaren tantoa. Hortxe duzu. Eta gero ebetik nola irekitu. Ez dago beto irekitzen. Guain sake bikaina izan du da Jokin Altunana, baina ze erantzun eman dion Joseba Ezkurdia. Ze resto. Muturrarekin, Ez azoi da, hori eske kalitate hori entrenatzen. Haze bizar. Ez da erraza egunik garrantzitsuenetan biek distira egitea, baina gaur alaxe egokitzen ari daba. Biak distiratsu eta partida bete-betekoa. Eraman Josebak. Goitik berako bolea. Ongi Ezkurdia. Ezkerreile loratua, etzaio gustatu Gorkari. Josebak ere ez dio ez erregin oso motzean eta erdian utzi du, baina Altunak huts handia, hau zalantzarik gabe, orain arte ikusi dugun tantorik kaskarrena esatera ninduan, tanto kaskar bakarra behar bada. Hau bai izan dela, garoa. Ezkurdia berez zabalean zegoen, agian ikusi du Ezkurdiak ezkerren utze egin duela lehenengo pausoa, baina ez zuen beste arriskurik hartu beharrik. Neri ditzen zait daudela ia pixka bat neke. Bai, ez? Izan daiteke. Izan daiteke. 22 eta 18 ia nekeak erasan da. 153 pilotaka da. 27 minutu ez oraindik. Eta kolpe asko oso behartu jo. Oso nekagarria izaten ari da. Ez dakit, dezentetan aiza Jokin Altuna eskuari heltzen. Bai. Ez dakit, hor, ziren bat ezote zaion sartu pilotado, ez dakit, Minarekin batzuk baditu, bai. Ozatu gabeak eta... Eraman Altunak. Arro. Ireki, erraz heldu da Joseba eta berak eragin. Jaso, biladoa. Okertu da. Antxoa. Luze jarri du eta... Bai. Gainean. Ikaragarria. Joseba aurrera joan denean, oso ongi joan da. Aukera garbi-garbia zuen, baina Altuna ere zuzenean zabalera joan baita. Hala da, haze aukera barkatu den, horrelako detaietan egoten dira askotan txapelak. Eskuan zuen. Eskubie bilatzeken, peloteon. Atakatzez balin baiak. Hot txokotu txokoa. Venga, guaina igatxokta, hostia, venga. Altuna ez da berri txarra, Altuna ez dut askotan erasoan ikusi dudanean ez dut agian Josebaren horrenbesteko dizirarekin ikusi, eta 10 eta 9 dago marka joan, eta hori Ezkurdiaren agian kontra bihurtu daiteke.
Hor ikusi dugu lehenbiziko kuadrotik, edo agian pixka bat hor txuzue, bai, lehenbiziko kuadrotik bertatik jotako gantxoa, baina zuzenean joan da Jokin, gero asko behartu du Joseba, eraman bat gehiago jotzera bortxatu du, baina bikain irekitakoa izan da azkenengo hau ere. 9-10 partida berdintzeko aukera, Altunarentzat 3 berdintze izan ditugu orain arte, Bina, Iruna, Seina, une honetan sakeak 9, erreferak 10. 3 zenbakidun pilota, berria. Ez aurretik ere erabili dute. Azer, restoa, guainera. Dena zabalea restatzen nahi da. Ireki bebeti. Atzeraka etorri. Ongi. Otamanoz Altuna. Boleaz. Era bat engainatu gaitu guztio. Eta hemen errebotean erabat konzentratuta amezketatik etorri diren zaleen artean Ekaitz Saralegi. Ekaitz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Sufritzen, gozatzen, konta iguzu. Sufritzen gehiago, ez? Ikustea, ni behintzat ikuste Jokin hor Irunatik beteta bezala, ez dakit. Tanto egin ditu pare bat nahiko bizik eta bizka beteta irutze zait daula, golpea zin botaz, ez dakit, ez? Baina, alare hor da, hau. Josea gestio aldeten eta notizik gauena hoi da, ez? Eskerrik asko, Ekai. Bai, Ekaitz Saralegi, amezketarra, hau ere pilotari izana eta artista gainera. Eta gero, Jokin Altunaren botillero ere izan zen, baina badakizue, pilotari oiei, ez dietela uzten botillero izaten, eta armailetan orain Ekaitz. Sake hori Ezker Orman sartu, eraman Altuna garro-arro. Bolea indartsua. Tanto gorra berriz Jokinentzako, Ordu aukera. Eztu bihurritu. Ezkurdia, Ormabikoa. Txokora, dejara, Zabalera, Joseba. Bigarrenean eramana izan dela adierazi. Nik uste lehenengo antzela da. Arritu egin hau epailearen erabakiak eta Joseba nera ere protestan. Neuri lehenbizikoan iruditu zait, baina... Urdearen bigarren botea adierazi du. Tanto izan da, bale? Txokora dejada egin duen hartan hemen alekia. Lehenbizikoa eta... Ea arrazoi duen. Ea arrazoi duen. Errepikapena ikusita bai iruditu zait, Eta azkarra adierazi du. Bai, nik uste arrazoi duela. Baina bai, badirudi. Nik uste arrazoi duela. Bigarrenean eramana izan dela. Eta epaileak bi gauzatan asmatu du. Alde batetik erabakian, eta bestetik erabakia jakinerazteko moduan. Oso azkarra adierazi. Eta lehen Ekaitzek Saralegi itzegin du, eta guztiz ban ator, Iruditzen zait, hemendi begiratuta behintzat, fisikoki sufritzen nahi dela Jokin Altuna, osoago dagoela Joseba Ezkurdia, gertatzen dena da, horren hona da Jokin Altuna, azkenean hor dagoela partiduan, eta dudeik ez dagoan igen partidua badaula. Horrek hartzen duen presioa, Neukipena daukat behartuago ari da. Arpegia ere beste bat du. Baina partida berdintzeko. Bai, alaxe da, hori ala da. Ezkurdiari dutzen zen pixatan markaion abantaia handiago izateko, bi tanto garrantzitsu izan dira hor berak kutxe indituenak, edo erabak itxarrak hartu dituenak, eta gero sake ere ez diola oso ongi funtzionatzen ari. Sake osona. Eraman, txokotik ikusgarria amezketarraren jokairia. Ados, jaun Andreo Gado, sarrapatu du. Bi eta utzi irabazten hasi da Joseba, Bina, 3 eta 2 Altuna aurretik, Iruna, 6 eta 3 Ezkurdi aurretik, Seina, 9 eta 6, eta 10 eta 8, eta 11 eta 9 aurretik joan da Ezkurdia, azken 2 tantoa Gurdin, beste horren beste egin behar partida irabazteko, beste 11 egin behar, bietako zein izango ote da beste 11 egiteko gai. Eunda, 92 pilotaka da jada.
nola ibili dien alde batetik bestera. Eta hau iruditzen zait bilatuko dula pixkoa Jokinek, Pilotakada gutxitan, albado, tanto mordoskain edo sakean asmatu eta esportzu ez handirekin, partioan horregon eta aurre hartzen baldin badu hobe gaina aldiz. Udipena maiten dukan botik Joseba, eraso gor jokatuko duela, baina tanto gorrak bere okerrerako ez dote dien izanen. Biek hanketan puntutxo bat faltaze, aurrera egiteko garaian eta ja ez dute hasian zuten esplosibitatea. Aukera gehiago izango dituzte kontraerasoan eta gauzak egiteko. Eraman Ezkurdiak. Oleaz, Ormabikoa, erakutsiz egin du Garbi. Eta gero Ezkurdiak, zirrizta bikaina Ezker Orman hiltzera. 12 eta 11, eta hemen Altunak Ormabikoa ez du hainona ere egin Arroxamar. Eta ez zabaleratua, baina hori baino okerragoa izan da, erakutsiz egin duela. Jo aurretik denoi erakutsi digu Ormabikoa jo behar dira. Eta Xabier, final erdietan eta bezala ez zaio funtzionatzen eskuina Jokin Altunari, Egia. Hori ala da. 12 eta 11 Ezkurdi aurretik, egin dezagun utxarte bat. 12 eta 11 Ezkurdi aurretik, zerrote diote artekariek, Benjamin Lazkano Arialda kantuan. Hasten denean harrapatu behar dugu. Bete-beteko partida eta laugarren postuan geratu den pilotaria duzue Armailetan. Pello Etxeberria Bitorini. Ultzamarra Zenostarra. Aurten bigarren aldiz jarraian sartu da lau hoberenetan. Eta horrek esan nahi du, heldu den urteko txapelketan ziur izango dela, hautatuen artean. Eta gainera, ez duela final 8renetako hil edo biziko kanporaketak jokatu beharrik izango. Final laurdenetako likaskan izango da, zuzenean, Elordi, Ezkurdia eta Altunarekin batera. Eta lehen irudietan pentsakor ikusi du eta hoixeiko zen pentsatzen, urten milion bar diten den. Nola doala. Hiru zenbakidun pilota, atera behar aldu. Ikusiko dugu, bigarren partidu hau nola doan. Nik uste Matinekin entzun dugule nota pilota berria atera barrote zuen, ez? Jokin, aurretik erabilia, bata izan ezik denak erabili dituzte, baina hau Jokinen pilota da, hiru zenbakiduna. Azpi-azpitik gaizto, eraman Altunak. Jokoan, Ezker Ormaio eta eramateko moduan irten zaio, aukera Garbia du. Moztu. Eta tanto, Ormabikoarekin egin Hor erdian geratu da Jokin, peroan. Zabala zaintzen. Pilota Garbi-garbia zuen, punpairez ere Josezakeen Josebak, batzuetan erasorako punpairearen bila joaten da, orain honetan saietxetik jarri da, eta hor jarrera berberean Ormabiko ere egiten baitu honek lege zaharrekoa. Eta horregatik Jokin nora abiatu ez dakiela, eta azkenean oso bizi moztu du. Eta tantoa gorri. Eta askotan hausar jokatzen edo Joseba Ezkurdia, eta hausar jokatzek abantailoi baditu, hasieran piparetazu gaipatu bezala baldino gehiago jo ditu, eta horrexegatik beragatik zabalera goiarri barri izan du Jokin berak ere. Ez dauka leku batean zaiko. Hori da. Momentu garrantzitsu ematen du partiduan guain, Txeden alditik etorri eta... Tensio nabari da, giroan jendea isilago. Ezkurdia tanto boladatxo ingo balu, kontuz. Osmatu. Zakean egin ez da osmatzen ari Ezkurdia. Ez da Altuna berare. Bolea luze. Ostet erditik. Jokin. Luze honek ere. Ordu aukera Amezketarrak. Kantxo erdian Ezkerrez. Pilota zaila jasuru Josebak. Kantxo horra. Nola burritu duen eta zer bizitasunekin jotako pilotaka da izan den. 12 eta 13. Tanto bakar batera Jokin. Nekearen gatik aukerak ematen ari dira, Zer da, denak ibilita? Dominatzen. Una nueva. Sí, la segunda de Joseba. Vale. Uy, vea igual. Berrie. Oso no. Bat zenbakiduna. Hauxe da, orain arte, erabiligabeko bakarra. Sok sakea probestu nahiko duran Jokin Altuna, ikutaka atxo bat behar duela, pixkat erlaxatu berak tantoak egiten dituen bakoitzan asko, pilotaka da desente jo behar dituztelako tantoa lortzeko.
Baina bultzatzen ari da Altuna, Erasoan gutxi defentsan, baina zenbat bultzatzen ari den, eta zenbat behartzen ari den Ezkurdia pilotaka gehiago jotzera. Meritu ikaragarria daukez, bie geiko die sufritzen eta momentu latzak pasatzen, baina Jokin esan bezala oso erasana ikusi du partiduko zati handi baten eta alare hortxe dau. Hortatzen orain takadatxoa lortzen badu, egoera horrek agian mesede ingo diola. Ezkurdiare kalte, hobe esan da. Gantxoa, iritsi egin da Joseba, baina erdian utzi du pilota. Ongi Altuna, luze. Orain bila doa. Jokoan pausatu du. Aztertu egin zaio, berez, erraz heldu da. Lenda biziko botean, oso erraz. Baina ezker horban sartu zaio pilota eta ez du jasotzerik izan. 13. Partidako 5. berdinketa. Beste momentu baten sartu da, esan bezala. Jokin nekatu xogo nahi bazun jo, Joseba ere. Hauan ja... Txispa hori falta. Hemendik aurrea Auskalo ze gertatuko da. Horren bihotzak agintzen dugula baino gehiago. Baina ja epikaren zea hortan sartzen nahi da finala ja. Hauan arte kalitatea, indarra, abiadura dena. Hemendik aurrea ere bai, baina ja. Hogeita bana. Bueno, galtzaileak tanto asko egingo dituela enoten. Amairuna doaz. Altunak berriz ere, sakea Ezkurdiaren pilotetako batekin aterako du. Bat zenbat idunarekin. Gaizto, ongi eramana. Oso ongi errestatzen. Tokoan berriz ere. Eta erasora pasatu da. Ormabikoa, hor da Jokin, migarri egin dio Mosku. Hor da berriz. Amezketarra, hor da txokoan eta tanto. Haze tanto atea duen. Ez da txarra izan berez Ezkurdiaren boleaka da, baina erakutsi egin du honek ere. Eta intentzioa eskutatzen espaldi maduzu, aurkaria abiatu egiten da eta beti heltzea errezagoa da. Ezkurdiak eskatutako lehenbiziko etenaldia iragarkietaragoaz. Pelota berri zabaina. Pelota berri gara. Txatu, venga. Atxu. Ondo sakatu, ezkarak gara. Ezkarak beti. Eta atxuria gauzat. Ateartza lortzek ere kanpoa. Eta aukera dautuko, ez aldiok efekto fiskate gara. Mingutxiko ez aldiok. Pelota honekin efekto pintueratzen. Pelota honekin efekto pintaeta jotze bat, azpiaziak, venga, sufritxu. Hortxe hau, venga, pan xake zigoilu. Pare bat xake. Bi pilotariak aurkian, oraintxe zutitu dira aldi berean. 14 eta 13 Altuna aurretik. Amezketarra aurreratu den bigarren aldia da. 3 eta 2 ere aurretik izan da. Berdinketak berriz 5, alderik handiena 3 tantorena Ezkurdiarentzat. Une honetan favoritoa Altuna tanto batez aurretik. Eta baita ento bakoitzak asko balio du batez ere, orain Altunaren zeren eta Altuna horren beste beti joan da edo hobesan da, Ezkurdia horren beste aurretik joan da. Oso bizi ikusi du, Zabale joan den hortan. Bai, ez du pauso bat bera ere aurreztu. Baina hainbeste dominatzen duzunean eta markaioari behiratzen badiozu eta betik bazoaz azkeneko txampan askotan egoera horrek prezipitaziora eramaten zaitu eta beste modu batera jokatzen. Ikusiko du. Azpi-azpitik, sake gaiztoa eraman Josebak. Baina ere nahita Zabalera eta eskuino Jokinen aztagit. Irrizta, jaso. Oinetara jokatu, eraman Altunak.
Txokora, engainatu eta tantoa urdin. Gauri ere zalantzak eragiten dizkit Altunaren eskuinak. Nik uste sufritzen nahi dela. Nik uste ez dagoela ongi eskuin hori pilotaren basartu izanen zaio eta sufritzen ari da, baina tantoz aurretu doa, orain honetan engainatu egin du guztiz, eta gero Ezker Horman ere sartu du, eta begira. Zabalera bidean jarri du Ezkurdia. Ezkurdia barkatu du, Ezker Gantxoak ez dio funtzionatu. Hemengo honetan. Zabalera bidean jarri du, pauso bat ez ezik bi ere egin ditu hor Zabalera. Eta amezketako aztiak Ñakoz bukatu egindako asko eta galdutako gutxi. Ezkurdiak 11 egin eta 2 galdu, Altunak 13 egin eta 2 galdu. Altunaren momentua da, partida hautsi dezake. Jaso Ezkurdiak, kontrakantzatik. Ez du ezer askorik egin, oinetara Josebak, arro, dilindan jarri du pilota. Baita Ezkurdiak ere. Txokora, zabaleratu eginda, bildu Josebak. Altuna, erdi-erdian, ongi, eraman ordea. Hori bai, gurutzatu du. Beste Ormabiko bat, igarri bai, baina behartu eta iritsi da. Igarri egin dio orain ere. Aurkari ezer egin behar zuen, baina behartu eta iritsi da. 14 eta 15, Jokin Etxaniz, Aspe enpresakoak dira. 2 finalistak, 4 finalerdietan sartu ziren, 4 ere alaxe ziren eta Aspe enpresako zuzendari teknikoa du ondoan Helenak. Jokin Etxaniz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zalantzak sortzen dizkizu Jokin Altunaren eskuak? Bueno, ez dakit, egia da, igual gaur faiatu dula normalen ez duen faiatzen pelota batzuk, eta igual okerren horri ikusten diote, eskuinakin. Ez dakit, gero bukatutakoan galdetuin behar, baina eskuinakin ez dut ikusten, beste batzutan bezala. Eta zerra zartzen diozu falta zaionari? Ez da hola erresa asmatzea, ikusten da, alde igual tanto batzuk hartzen dutela, bai bata bai bestea, baina zeituan berdin duiten diela, eta ez dakit, gero ja nekea be partido gogorra dijoa, kriston tensioa, eta ez dakit apurtuko da, ala ez alde batera o bestera, baina, momentuz orain arte ikusitakoakin oso poziz partido handia gabiz ikusten. Eskerrik asko Jokin. Bai, zuei. 252 pilotaka da jada, eta oraindik bide luzea dute 22-ako. Ezkurdia. Jokoan luze. Jaso Jokine. Boleaz, txokora oraingoan. Jaso, dilindan jarri du pilota, zintzilik. Ez du gozatu, Altunaren gantxoa ona, iritsi eta bildu Ezkurdiak. Hau ere gor. Oso horra, Xavier. Horagarria izan da. Bigarren berdinketa, jaun Andrea. Finala igan ikusten. Final zirraragarria jokatzen ari dira pilotari handi hau. Egungo lauterdiko espezialista nagusiak dira. Ezkurdiak 2 final jokatu eta 2 irabaziak. Lauterdiko San Fermin torneoa ere berak irabazi zuen aurten. Altunak berriz debuta egin eta lehenbiziko txapelketan maila nagusian jokatutako lehenbiziko txapelketan artean ere mutiko eskorra zen, eta hanez, baina ondoren jokatu dituen 7 txapelketetan finalean sartu da. Hori inork ez du lortu pilotaren historien, eta bi izarra hundiren artean sekulako partida ikusten. Oso gozagarria, intensitatea handikoa, eta gainera emozioak ere laguntzen dio, beraz ez dago gehiago eskatzerik. Eta biek dauden ekatu, gogorra izaten nahi da bientzako nola ez, baina aukera garbirik ez diet, ematen batak besteari, galdutako bat edo beste izan du ebino. Oso normala da erritmo honetan bat edo beste galtzea, baina guain ere defentsan egin duela nahi Jokinek aurretik Ezkurdiak aparta egiesa. Aurreko 2 finala garaiontan hautsi gaur ikusiko du.
Bolea luze, loratua, aztertu egin zaio, baina eraman. Jokoa berriz ere. Goitik berako hau, ederra, Jaso Altuna. Beste bolea bat oraingoa normalikoa, iritsi eta bildu. Ongi aurreratu da. Altuna, lautik. Karagarria hau ere. Hau ere, oso. Hartuta biak, Iritsi egin da, bildu. Ireki orain Altuna, Jaso, biak ler egin da. Jokin. Markatzen badu tanto. Markatu du, dena berea du, iritsi egin da Joseba eta Jaso eta luze jarri Ormabikoa. Iritsi eta moztu. Orain arteko tantori piloteatuena izan da. Erregina. Jokinen gilua. Eta Jokinek eskuari heltzen dio, bai. 27 pilotaka da, azken tantonetan. Eta 300erako ez dituzte oraintxe asko falta. Bejon deio alabieri, Tantoa gorre izan da, baina etenaldia Josebak berak eskatu du eta pinan dituzte eskatuak. 12. tantokoaz gain. Eta galtzak bete lan biek ere. Inorrez da partidu botatzen, esan edo lertuta daude bino, segita. Ea zer dio Gorkak. Erritmoari. Erreunetan 92 pilotaka da, 300era asko urbilduak, eta oraindik 16 eta 15. Eta tanto honetan ere, zer nolako erakustaldi fisikoa egin duten usiek, teknikoa zarako. Hori da. Eta hemen azkenean iritsi eta gero Altuna abiatzeko ere indarrik gabe zegoen. Baita, bat azein besta defentsa nahi bar dira hemen bezala xeia lertuta zeuden bino. Ez dio, pilota garbi eutzi, Altunari, kalderantziz ere gelditu da, hoi ba. Horren meritu ikaragarri edo, beste bat, bino ez beste bat aurreko punten utzie, ez? Ja da pilota guztiak ja ere bitia daude, hasierako berriak diren bizitasun hori galdua dute, eta ja tantoa bakarrik markatzen ez da egiten. Horren nekatuta egon da, ez dakiz zer gertatuko. Egia da ere bai, azkeneko bi partietan baina gutxiago asmatzen ari dela Ezkurdia saketik, Sake asko izan ditu, sake ezakit baten bat izan duen, pilotak bote eta gero ezkerron maukitu duena. Denak edo ezkerron maukitzen du bote egin baino lehenago, edo bestela zabalera, edo bestela erdian. Alare, asko asmatu. Hor ala da, bino, alare errestuan bieko son. Erraz, erraztatze dutelako. Batzen bakidun pilota. Altunak erabili du, Ezkurdiak ere, pilota horrekin atera nahi du sakea. Sake gurutzatua, ongi irten zaio, eraman Altunak. Jokoan luze, Jaso. Atzeraka etorri behar eta Saieska. Bolea Jokinek. Erra pilotaka dau. Beste bolea bat. Jaso, Jokinek. Jada 300 pilotaka gora. Eraman Ezkurdia. Jokoan pausatua, ongi pausatua, baina eraman eta Luzegi! Lauterditik pasatu egin da pilota hori. Eta lehenbizikoa dute, sake luzeegirik ez dute atera, laburregirik ere ez. Eta lauterditik piloteoan pasatu den lehenbiziko pilota. La que menos, esta es. Ezkurdiaren hause. Hau azkeneko. Esta es la de José. Esta es la primera que sacó todo el rato. Vale. Gutxien erabilitako da, galdezka ari dira epaileari hori kuko eto dakigu epaileak. Nik perrin ateako nikek.
Pilotakari gutxien 3 zenbakidunarekin. Arekin 59 pilotaka da. 7 tanto jokatu dituzte arekin, 4 Ezkurdiarentzat izan dira, 3 Altunarentzat. Eta orain aterako duten hau, berriz ere bat zenbakiduna, beraz ez 3. Bat zenbakiduna da, beranduen atera dutena, baina jada gehien erabilia pilotakadarik gehien horrekin jo dituzte. Beno, 3 zenbakiduna aterako dute, bai, gutxien erabilitako hori. 18 pilotak da jo dituzten horiek ez ditugu kontatu, ez dakit ze pilotarekin jokatu duten. Ez dakit. Egia. Ikusgarri eta teknikoki, fisikoki buruz baginekin bino sufritzeko ze gaitasun erakusten nahi dien biek alabiek, Sartuta egoteko, Eta kontra daudenean. Kargarria da. Hori oso zaila da. Nik uste hura 2 zenbakidunarekin jokatu izango zela Ezkurdiak akatu delako. Hasieran atera duen pilota ura baitzen. Sakea motz-motzean, eraman Joseba, Altuna, txokoan pausatua, heldu ordea. Ozta baina barruan. Ordu aukera. Aztertu egin zaio. Aukera garbia zuen berez. Baina, itzulka, ezker horman sartu zaio eta eramaterik ere ez du izan. 17 eta 16. Josebak txokoan eraman duen eragarri zen. Bazek eta laia izela zabaldu. Eta ireki gainera. Eta gero hemen, zorte handia izan du. Bai, suerte handia izan du Jokinek, hemen ikusiko. venga. Efektua barrurantz egin diot, azkenean. Eta jo behartzuen garaian, aztertu zaio. Nekatuta zaudenean zailago da horrelako efektoi erantzutea. Eta esan bezala bat edo beste galduikien oso normala den bezala, oso gutxi. Elkarreri ze aukera gutxi ematen nahi zaien. Ze gutxi oparitzen nahi zaien elkarreri. Pilotaka da gaizkiloak ere oso gutxi, Hau galdutakoetan zenbatu dugu, baina alata guztiz ere Ezkurdiak 4 galdutako Altunak 3. Erritmo honetan jokatzen. Harrigarriak dira datuak. Sakea ona. Guain asmatzen, sake. Eraman Ezkurdiak, txokotik zabanera deja da, bizikoan jo baina jasotzerik ez. 18 eta 16 eta beste datuak. Altunak lehen da biziko aldiz lortu du 2 tantoz aurretik jartzea. Aurrez aurreratu den aldietan, tanto bakar baten aldea lortu du. Orain honetan, 2 tantoz aurretik da, 318 pilotaka da, 58 minutu pasatxo, eta azken eten aldiragoaz. 18 eta 16, lehenbiziko aldiz esan dizuet, baina ez bigarren aldiz bitantoren aldea Altunak. 15 eta 13 ere aurretik joan baita. Berdinketak berriz, 2, 3, 6, 11, 12, eta 16. 7 berdinketak. Eta azkeneko bisakeko sonak Jokin Altutanak, Garairi garrantzitsunen, sagen asmatzen. Eta iduitzen zai beste alde batetik ere, bikietatik ere arazoak inote da, bine Jokin Altuna bera ere. Aurreko tantoan hor gestu bat egin du, eta normala da. 318 pilotaka da. Ez, da intentsitate hori. Gutxi izan markatzen du horrelako gara batean Altunak, Beste sake hon bat, Eraman Ezkurdiak. Eta saker rematean bikain egindako tanto, honek ikaragarri balio du. Asko. 19 eta 16, hau baino alde handiagorik ez da izan orain arte partida osoan. Hau adinakoa bai. Ezkurdia 6 eta 3 aurretik joan da. 9 eta 6 ere bai. Orain 19 eta 16, baina amezketarra itzinetik da. Eta 3 zenbakiko pilota atera du Jokin Altunak eta honekin saken asko asmatzen nahi da, Alaxe da bai, eta zaio partida osoan bultzatzen egon eta gero, sufritzen egon eta gero, orain iritsi zaio, partida irabazteko eta bat ere jokoak gehiago dominatzeko aukera. Momentu bakoitzean, hasiena esaten genuen, hasierako lan horrek agian azkenen bigarren zatian ikusiko genuela, izango zuela garrantzia, eta laxi izaten ari du. Ezkurdiari tokatzen zaio zerbait aldatzea. Ez sake hon bat. Erantzuna ikaragarri hona. Altuna! Erdi-erdian utzi du. Ezkurdia.
indarrean, luze. Gantxo. Nola aldatu duen pilotaren nola. Eskumuturrarekin bakarrik, Kaledian zegoelako era da. 17-19. Jokin Altunak tanto ona jokatu du, Pilota zintzilik jarri, pilota bat frontixetik hurbilezio aukerari kutzi Ezkurdiari erasateko, baina Ezkurdiak egin duena, benetan ikaragarria izan du. Tanto aparta Joseba Ezkurdia nahi zendu da, bai, errestoa, Pilota hau ez da motza izan, begira, zintzilik jarri du, ezker horma joarazi ere bai, baina laur denetik, zer asmatu duen hor Ezkurdia. Esamuturrarekin nola bihurritu duen. Partida hasieran ere etzen erraza izango harrapatzeko orain ezinezkoa. Joseba, bere aukera, bere pilotak eta bere sakekin. Aikin Ezkurdia, erabat konzentraturik. Atzemak idun pilota. Bertara joan zaio Jokini 18 eta 19. Ezkurdiak sakez egin duen bigarrena partidaren lehenbiziko ura, partidako lehenbiziko sake ura, eta oraingoz azkena dena. Bai, eta hemen segurazki ez dio, berak eman naizun norabidea eman, baina ikaragarri eman dio pilotari, Bida ezkerpareta jota nola atera zaio. Bote egin eta gero ezkerpareta. Sakearen abiadura orduko 107 kilometrokoa. Joseba partida berdintzeko aukera du. 19 eta 16 aurreratu zaio Altuna. Baina ia ekarri du berriz ere. Eraman Jokinek, ordu. Gantxoa, ongi joan da Jokin, baina ezin izan dioken du. Hori ere eraman, Joseba biladoa. Txikitzera joan da. Eta atera duen. Ato jaun Andreo Garo, emeretzina oso zaila zuen. Iaian geratu da, txapara joan zaio pilota hau ere. Altuna hirugarrenari, emeretzina zer nolako intentsitatez jokatzen ari diren. Eta zer nolako intentsitatez izaten ari diren. Armainetan dauden pilotazaleak eta baita zuek ere telebistaren beste aldean zaudetenak. Ez da hogeiago eskatzerik. Ez da hogei eskatzerik, ez. Eta guain Joseba erasoko jokatzen edo partidu guzi, baina guain erasokorrago, puntu bat erasokorrago, guain ere airen bile joan da, Arrisko hundi ez berak somatu duela, ez da, momentu edela. Dinamika horretan, hiru tanto azpitik, Altuna konfiantza gehiagorekin, eta zerbait gehiago egin zuela. Arriskatzen saketik hasita, Eta auken guzia ematen nahi zaio saket. Ezkurdia. Abiadura ongi geztu hartzen, baina alere indarra ematen baitio. Ordu. Gantxoa. Oinetara Jokinek. Joseba, ez du burutzatu, Ormabiko, ona. Iritsi eta bildu ordea. Eta Altuna txokoan zeinen erki kontrolatu duen pilota arriskutsu hau. Oso txapagainean, oso burutzatuta. Baitzikoan, baina alere kontrolatu. Eta oso txokoan. Erkintzitakoa. 20 eta 19. Elkarri getzioa zerro paritzen. Hau mutza eta kostatzeoan, ez? Restuako eta txarra, ez? Ze pilota atera behar dute. Hau erra izan da. Ormabiko oso nahi izan da, baina alere iritsi eta abiadura eman. Eta zail jarri, baina oso ongi kontrolatu du Amezketarrak. Txapel bakarra dago. Batek umin.
joan beharko du aldageletara eta triste, baina jondaiela bi pilotari txundigarri hauei. Azte finala jokatzen ari. Ikusgarri. Historiara pasatzen direnak, pilotazaleen oroitzapenetan txertatuta geratzen direnak, alde batzuk izaten dira, bakar batzuk, hau alaxe geratuko da. Motzean, Eraman, txokoan pausatua, iritsi eta txokora Ezkurdiak ere. Altuna, eskuinez jarri da Bortez. Borjari etzaio gustatu. Bolea, luze xamar. Ezkerra irez, gozatu gabea, Ormabikoa. Ona. Iritsi eta jaso ezin. Lehen Ezkurdiak ezala, orain biurri moztu nahi izan du, baina behartuta iritsi da eta txapatera joan zelo. Hogeina. Baina zeungin barra dituen gauzak elkarrerik tanto iteko. Harrigarria. Harrigarria benetan. Ikusgarria. Eta dakizter esan ere. Kara harria da. 9. berdinketa. Airean daukeken rematatzea jun behar daukekenen, hor daukek, txokoti erditik txokoa. Patxita guztaban entzalo, bizak egonak, eta txapela ibiedek. Venga, Bizak egon eta txapela eurea duk, diotxa. Makin Ezkurdiak, Anaiari. Beira. Aletu, Iritsi egin da, baina azken pausoetan horria. Joseba berak. Gazpixka bat falta. Ze bipareta atera du, garaiota. Bai, sota manoz, intzilik zetorren pilota bat, Era baino barrurago zegoela ikusi du. Eta Ormabiko ona jo du bai. Altunak lehenengo jokaldia txokora egin du. Ez dakit Zabaldera irekitzeko aukera ere bazuen, eta Zabaldera horren nekatuta egon da, mina handia egiten da. Ezkurdiaren sakea. Aiztoa. Eraman ordea mezketara. Hogeita bat eta hogei. Ezkurdia aurretik da. Ausart, Oso ausart. Zenbat eman dio. Inin goiu. Erreskoa Venga, atakatze pasako, venga. kanpotik erraz ikusten da, baina hor gauza gorren estu daudenen olako erabakioik hartzea oso zaila da. Horren ausarta gartzea. Eta biek dena erakusten nahi dira. Pilotari bikain baten eukidezazken doai guzi. Ez fisiko, tekniko eta sufritzeko kapazitate hori, ausardi hori dena. Finala bukatu eta irabazleari elkarrizketa bat egingo diogu. Gero estatistikak, jaribanaketa eta gure lankide emango diogu hitza, 8 bitarteek ere baten aletuko dituzte finalon buruzkoak, ondoren ere laun jarraituko dugu. Ezkurdiaren azken sakea. Eta Gaiztoa, Eraman ordea, Altunak. Kantxona, Jaso Altunak! Bolea, ordu Jokinek ireki. Ongi bildua. Ilindan jarri du pilota Amezketarrak, bolea indartsua. Jaso Altunak. Ezkurdiaren aukera, ongi moztutakoa. Jaso Altunak. Ormabik, ez, txokora jodu. Ormabiko Altunak. Ongi moztua, Jaso Altunak eta luze jarri. Jokin, ireki, iritsi eta txapagainekoa. Eraman. Eta joan zaio Ezkurdiak. Beste hogeita bi pilota gara. Partidako azken sakea Altunak aterako. Hogeita bana jaun Andreok. Ezin delako inbio hementsu utzi behar luka partidua, Xavier? Aiko ikusi dut sobra. Lagun artean eta egiten dira horrelakoak, baina hemen amaitu beharra baita. Bai, pena, amaiten du, egarren bate galdu behar. Irabazen duena, eta justo izango.
Bietako batek galdu beharko du, baina ze partida jokatzen ari diren Joseba Ezkurdia eta Jokin Altuna. Ikaragarria, azken tantonetan beste 22 pilotaka da. Denera 394. Balio gabetu duten tanto hartan jotako 18 kenduta ere 396 badira. Aurrea. Ino galdu, hau joku badek. Bale? Bengoetxearen kontra galdu zuen final hartan, 20 bana zijoa zela, bat ere erabakitasunik gabe jokatu zuen Jokinek. Etzeit iruditzen gaur alakorik egingo duenik. Gainera, Kotileroa ere horixe esaten ari zaio. Sakea atera eta alde edo kontra, baina aurrera egin behar diago. Bila gauza berean saiatuko dira, Zantzarik ez dut. Baina lehenengo aukera Jokinek izango du. Sake hon bat tanto dek. Nik ire hartuko nuke etxon, Ika horrena zenatea, Ikus dezagun bada partidako azken tantoa. 20 bana bukatzea ere merezi zuen partida honek, 22 behar du. Irabazleak ez dakit norentzat izango den, baina Honda Hilari. Alaxe. Galtzailea ez da zorioneku izango, baina zorionak pilotariei azken tanto honen aurre. 3 zenbakin pilota. Altunaren bietako bat. Ea ba, zer gertatzen den, sorte hon bioi. Atera Jokinek, luze, eraman Ezkurdiak. Bolea ezkerro orman sartuko da, ireki Ezkurdiak. Altuna, txokoan, ez du asmatu. Motzean jokatu du Joseba Gormabikoa, barruan da. Arro jokatu du. Jokin, osatu gabea txapara joan zaio. Joseba Ezkurdia, 3. aldiz eta 3 Altuna 3. auta. Lauterdiko txapeldu. Ikaragarria izan da benetan, beste 10 pilotaka da jo dituzte. Azken tanto honetan, orotara 394 balio gabekutako tantoan jotako 18 kenduta ere 376. Burumakurdoa Altuna 3. aldakeletara. Txapelik ez du lortu, baina sekulako lana egin aurtengo txapelketan ere.